Ongi etorri Txorien sasoi honean saiora, astelena, asteari ekiteko prest. Beti bezala, tope. Otxu, deskantzauta, pila kargauta. Poste naiz, pila kargatuta eta ez hori bakarrik. Bueno, esan liteke aurpegiko onako giharrik muskulatuena kozinatuko dugula gaur txerriena, gure izan liteke, baina tira, masaiak. Hemen, landuta dauzkeu, Bai. Beia gehiago, 75.000 bider egunean moitzen jo. Zenbatu aldituzu zurek zenbat? Egi esan, hemen ez ditu hola moitzen. Dauzkegu esaten dena rigido. Bai. Esan dakoa, txerri masaiak prestatuko ditu gaur, eta honekin tiraka gaina, bi aterako ditu. Alde batetik gaur jateko, izan liteke afari bat, eta biharko beste bat. Orduan ikusiko duzue. Osagaiak, txerri masaiak kasu hontan, 8 dauzkegu, izan liteke bakoitzantzako 2, lauentzako gutxi gora bera, 3 tipula, xehetuta dauzkegu dagoeneko porrua, azenarioa, baratxuria, ardo beltza, nahi duzuena. Esaten dena olako reserva bat edo bestela merkezurre. Eta hemen patxarra, salda, litro bat, eta gero saltxa loditzeko alde batetik hartu almidoia eta gurina. Guzti honekin batera, gaur zigorrek indako lako txangoa ere ikusgai izango deu. Beraz, gelditu gurekin, eta ni lanen astean noa. Txerri masaiekin. Txerri masaiekin. Hemen bi zu biztuta daude, bat itzali Ope, gaina, bai, beruan aukanik hemen, zer da hemengo berua? Txerri masaia esan du, batekin eskaz, baina behianak, hori da, askotan egiten duen galdera jendea, pertsonako zenbat masaia behar die. Beia masai batetik 2 razio 3 ateatzen die, segun tamainan arabera, baina 2 atatzen die. Nahi dut esan, txikiak ematen dute, jendeak ikusten ditu holan masaiak, eta esaten du, hortik batentzako masaia bat, kalkulatzeko, baina 2 razio atatzen da, kontutan izan da normalean, masaia bakarrik ez duela, plater bigarren bat izaten dela beti. Normalean beti zerbait zarrerako moduan, da ero, masaiak, txerrianak ero behianak, eta ero postrea. Orduan, behianakin, bai nik jango batetik 2 razio ero, eta txerrianak, bai, txikitu iten die, oin holan ikusita gaina txikitu iten die, eta bat 2 pertsonako, bai, gero segun guarnizio, pure batero jartzen badio zu ero, hori da. Moldatu alda batekin. Lehenengo eta behin, erosten dituzunen txerri masaiak, batzutan garbik etortzen die, eta bestetan izaten ditu, ikusi duzuen bezala, honako galtzak, eta holako zuntzak, eta fasfiak, eta dena delakoak. Hauek, pixka txukundu garbitu, eta hauen jarraian zigilatu besterik ez da izango. Horretarako olioa, bota, zartagie edo olako heltzea oso ongi berotu, eta bi da. Bai, eta ardo beltza erabiliko kasu honetan, baina, bagizue txerri masaiak garagardoarekin oso ondo beratzen dira baita, eta ardo txuri batekin ere bai. Behianako itxura gehiago daukagu, ez behianak ardo beltzakin bakarrik, baina garagardoakin da behianak nik egin nituen behin, ze normalean hori beti garagardoa erabiltzen da gehiago haragi zurien dako, ez? Txerrikiak, oiazkoa, untxia baita, ni saltzen erabilizan dut. Eta behian nahi nuen egun baten da, ondo behatzen da. Garagardua ere, balio digulako saltza bat egiteko, pala. Bai. Eta, arrezeta hau, ez dakit, txal, ero masaiak orokorrean, txerrianak eta, herri, zerbait, produktu merke bat, izatetik, pasadira, goi mailako jatetxetako gutizi bat izatera. Prezioan ikusteri besterik ez dago. Eta lehen sasoi batean, hau bakarrik gotezan, txerri hilketa garaian horrela, baina gaur egun, ondo ordaintzen da, eta egia da, ordaintzen dana merezi duela. Bai, guzti. A ber, ze, lehenko eta behin, animali bakoitza zen baduzka. Bi masai. Besterik ez. Eta orduan, askori bestago. Laguntako barri handi batentzako behar dira masaia desente. Eta gero, bere samurtasuna, testura, holan pixka gelatin oso puntu hori, ne asko gustatzen. Txerri masaia die, txerrienak gero txalanak, biak. Gero, zapoanak. Zapoa, itxas zapoa. Itxas zapoa, noski. Bakizu jangura legune ekarri duten zapo bat, 26 kilo pisatu zituen.
horre baino masai handia bazuzta. Plantxan, egin da, gero, zoragarri. Beitu, oin plantxa aipatu dala. Ikusi nuen liburu bat, enez gogoratzen zer zukaldarina, txal masaiak plantxan. Ni beti inditut, txal masaiak beti, gaina egosketa luzea behar dute. Lapiko askarrean iten bauzu ordu bete ero, baina zutan iten baituzu txal masaiak, 2 ordutik gora errez. Eta zan hori, xerratan moztu, kenduko ipe guzti, xerratan moztu, eta ero, baratxuri pixkatekin, berakatzakin sartaian egia. Ezin jan. Gogorra. Gogorra ez, urrengoa. Alde batera, hori zan entrenamendua, hoxe, matraian dako. Baina ezin, batera, bestera, eta ero, behiratu inuen errezetan zerbait astu nuen, ero lehenago egosketa bat inbar zitzaien, da gero plantxan da, ez, hartu, garbitu eta sartaian eitea. Nik ez daiz. Hoi izango zen hau sartentzako errezeta, ez hau bezala. Hau esan etxen goxo-goxo eta pazientzekin itxeko modukoa da. Ikusi duzuen bezala, behin zigilatuta dauzkegunen 2 aldetatik barazkik erregosiko ditu. Hortarako ikusi duzue tipula 4 olako labankazotan edo txikitu deula. Labankazo gustatu zait. Bueno, askori etzaioa gustatuko kontuz, baina bueno. Zoa, labankazo, ez da izekula ditzuka bere, labankazotan, saskadatan, jak. Baina ez da fin moztu behar. Ez, azkenean gero birrindu ingo saltza. Nahi dena, baten batek, txukun-txukuni nahi baldi imaditu gauze, baina gero birrindu inbar da, eta egia esan hauek egositakoan hortiken berreskuratu inbar di. Orduan, zenbat eta zati handigoak izan barazkik, erresago aterako ditu, garbitu, gero ikusiko duzu. Beraz, esan bezala, lehenengo hemen botako deuna da baratxurie, bede horretan. Nahi gustatzen zen lehenbizi pixkat gorritze edo alde baten uztea. Zapore hori, bertan, ongi olioari emateko. Beste alde baten, tipule. Eta guain, lanak aurreratu ditunez gure bixen plaxa hemen daukegunez, esan bezala alde batetik tipule. Ondo, bexente, tipula beldur gabe, Ni aldekoa naiz, barazki asko bota. Aukeran, saltza loditzeko horrekin bakarrik. Aldela, almidoirik aldan gutxien erabili. Eta porrue. Eta gero, pixkata honek izerditzen duen gatzan laguntzakin, botako diot, arzenaria, hori da, hau da. Eta hoain, gatza hau dena izerditzen hasteko. Eta listo, hoain itxin besterik ez da izango, orduan. Bueno, txoin. Bueno, txorieneko laguna, o txorienen izan dakoa daukagu, ian azkorro egitea, mendiko lasterketen mundua eta ezagutzen duenentzako, badaki, azkenengo, ia 15 urtetan, Euskal Herrian, beti puntan ibilidan emakumezko korrikalaria, eta bere ogibidea ezagutu du. Horta, Durangora jungo, Alesek bere txakur xerpa utzi dit, zaintzeko, eta egi esan nik, aspaldi izan nuen, baina hontan ja ideia gutxi, eta honena aditu bategana joan, eta ea berak zer esaten digun. Beraz, torretorren egin. Hala, xerpa, gozen. Bueno, Iana, zuri mendian gora eta bera korrika ezagutzen zaitu. Normalia beti 3 txakurrez inguratuta. Bai, erobi. Bai. Baina, ogibidez, albaitaria zara, ez? Bai. Hor, egia azken denborretan gero eta maskota gehiago dauzkala jendeak etxean? Askor gehiago. Eta ganera pandemia osteko konfinamento goara hortik aurrera, ugaritu da pilo bat. Batez be katuek, katu pilo bat etorzien barrizek pandemia ostian, eta txakurrepe bai, gauta txakurkuma gehiago. Zimetu jente bakarda doiz sentidoa bela, konfinamentu gari horretan, eta pilo bat. Batez be, katuek eta txakurrek, baina asko bai. Eta hor jentea zer kauz, normalen maskota daukiten duen etxean, ja beti animalian inguruakin da, eta hor jente berri etorriko,
duda askokin etortzen die, Claro, asko da, ugaritu da, baina hauxe, jente bat ez da sekulokin animali bat etxien. Entorten jatzuk, hau hartu du, zer enbida honaz? Bueno, txakur bada, ez? Zenbatera ematen da jaten, ero zen? Bai, galdera lelu, baina bai, ez dakiz, jentek ez dakiz erdan txakur bat okit, espadu sekulokin. Jente barriz, dau, txakurrekin, sekul ez da honakin, da pentsau ez da egin bez, ekin gabenik. Eta pixuetan zen muz txakur batek? Ba, segun. Nik neuk txakurra badekoaz, baina ez dekoaz pixuen. Orduen, txakurra pixuen ez dute txartu ikusten inundik inoran, ganera gaur egun no deko aukeri, ez? Etxie, terrenue, ez da aukera hondirik. Baina egize da, hortarako bai, txakur klase hartu bidan, ondo pentsa bidala. Zilik ez hartu mastin bat pixu baten, da jentia badekoz. Bai, Badekoz. Mastinek pixu baten. Badekuz klientiek, mastin eta gero ataten da, da oso ondo, baina mastin bat bizian apixuen. Eta gero nik ustot tamaino goki badabala, erdi tamainoko, 10 kiloko txakurtxo bat, bizileike hortik gora, ero, gure moruko euskal arte txakur bat, ero border collie bat, olako oso nerviosu da nabe. Eneuk ez hartuko pixu bat. Naiz eta gero, egurre monean basuen eta ibili, Bale, ordan, 10 kilo, hile motza, hile gutxi botateo. Ule motza dakinak, ule gehiago botaten dabe, ule luze une paino. Osako, hori mito bada, Bai? Bai. Mito, zehuzarek hasi dugu. Importante. Da, gente imitzen dau, ule asko botaten dau, rapoa onbiot, ez botateko. Ez da bali jo. Ule luzeune botatzen dau gehiago, baina ule klasi gaitik. Osea, gitxi hau ule klasi gaitik. Eta txikizek, di ule askoz gogorra haue, mudie da askoz be ahondi jaue, eta ule gehiago gaitik. Nik beti miresti izan dut, esan albaitaritzan bailana, ni ez naiz oso txakurtzalea eta esan duke hola... Tomaki txakurre! Hori, beti ezagutu izan dugu, ez? Txakurrai kanpora esateko, tomaki txakurre, eta tomaki torri hona, ez? Baina han, gure inguruan bintzat, txakurre holan ostikoa, tomaki txakurre holan ja nazkauta zanen. Tomaki, beti esaten da hori, berezi. Zeitxokoa, Bai, tomaki, klasiko handi bat, gure inguru. Bueno, ez dakit hortik ikusten duzuen, zelako dizdira hartu duen honek, egi esan. Bueno, gure masaiak barrura, eta saltza ikusten duzuen bezala, ez da asko askatu, baina, bueno, oire barrura. Ondo segillatuta da honan, seinale. Edo gure askorik ez zuen, benetan giarra zien, beti... Baina, behitu hemen, guk batzuek ezaguza, nik irinetik eta pasatzea gustatzen zait, eta nien naiz oso... Nik gatza eta piperbeltza bai botatzen dien masaiei, baina gero bere hortan sigilatzeko garaian enaiz irintzalea. Baina hor, dana libre. Ni adibidez, nire askatasun honetatik, erromeroa barrura. Barrura. Jak. Hemen egongo zian gero, romeristak eta eskailistak. Hor bado, sukaldaritza munduan, gaina sukaldarian arte gukatzen dira. Zuzte, hau, romerista bada, hau, eskailista, tomillistas. Eta batzuek dietan nahi eskaia botatzen dira, eta bestatzuk gehiago dira erromero salea. Ordonize izango nintzateke, erramuista. Romerista. Romerista, erramue hor dauket, bestela, botako nioke. Bota. Bai. Guztua. Erromerua, gauza erromerua holan hartu eskuetan holan igurtzi. Zaintzia. Eta segunda zeinek eskue irakurriko lizuke, baina, bueno, hemen, eltzean, botazioaten, botazizkioat, masaiek, botazioat, erromeroa, botazioat, patxarra, eta patxarra guain inbardikena da. Izien putxula. Mesere, betxo, masaiak aipatu eta hori etorri zaiko gora. Umeak egoten dira batzuk goko papo handi batzukin da bai, papo horiek esate dute, eldu idazu, mesez, horren biniten du. Ume hartu da iolak tira iki. Mesede. Ez. Oso suave pixka, baina, ikuste ikuso batzuk, janingo nizuke, jata. Bueno, ni hemendiken olako irakurketa bat ingo nizuke, bestaldekoa, eta da psikoanalizitik, eta zu gazetako edo umetako trauma aukezu, ezta? Ni kriston papoa neuzkan. Eta hola, eta miniten du, eltzen dizutenean holan miniten da. Segun, eske batzuk eltzen dute holan gaina holan, zede, oso lan, politia, zelan, txak, zerbait gestua bakarrik, txak, ikutu inbar da,
Emeki, oso, poliki, maitasunez. Emeki gure patxarra lurrundu da. Bueno, ikusten duzen bezala, horra azpintxoze gelditzen da, baina tira, oain, ardo beltza. Ni ardo beltza zalea naiz, gero alik eta saltxa ilunena ateratzeko edo gelditzeko. Barrura. Batzuk gero tomate ere botako liokete, tomate saltza ere bota alda baita, barazki moduan, ondo geratzen zaio. Segi jau. Nei aberrazio diritzen zer. Tomatea botatzea? Bai. Bai, tomatea behamaten niolako goxo puntu bat, eta ez dakit. Nik saltzako kontuei aragia, eta holan, tomatea pixka botatzen diote, gustatzen dut botatzea. Baina, bueno, zuzatu zenean etxera ez dio botako. Pozten nahi? Zuzatu zenean ere ez diot botako. Bai, bezala, masaileko jasoko dut, eta hemen masail kontuak, hori bai, masailekoa, zehan da bestia, gogorragoa dena, matrailekoa da gogoz. Masailekoa eta matrailekoa ezberdinak izango ziren. Matrailekoa edo lehen esaten zen emangoit matraile zurreko bat. Matraile zurrekoa, gehiago. Masailekoa da gehiago lan, pla. Eta matraile zurrekoa da, ezurreraino sentitu behar da noitakoa, Osa, bum! Eta eskerrea, erortzen nahi zagoen lagun bat esadik. Imote iotolan matzaileko bat, eta lurrera erortzen da bilela, minik esartzeko eskerrakin bestea. Pum! Zuzuri. Artez jartzeko. Lurran mina, azten da bestela, kolpiakin. Dana, Ja, lasaitu za? Bai. Vale. Hemen, ardoa ere lurruntzen, esan hemengo lurrin honek, Smile! Guain saldakin dena jetxiko deu. Saldan aukera milaka ere badituzue, ura erantxi. Hor motz geldituko litzateke, zapore aldetik, hori dagokionez. Arzak etortze zaizu da, ura erabili gara. Gu eskala, arzakistak hortan, gu saldazalea. Eta saldazaleak ere, tarten oio saldazalean naiz. Baina tira, pastillakin nahi baduzue, pastillakin. Izoz gaiun duzuela salda bat, tapa, bere horretara eta utzi. Orduan, hemen, litro eta zehoz ere hartuko luke. Eta indezakezuena da, eltze azkarren. Jarraibide berberak, jarraitu, hori bai, honako masai hauek zigilatzekoan, irunaka edo launaka, ez gaitzizkizu edenak batera sartuko eltze azkarren txikigoa delako. Orduan, bitxandatanin, eta gero jarraieko prozedura berbera jarraitu. Gero, itxi eta 45 minutun edo... Erdira, normalean kalkulo erraz bat eitera, ez da berdin izate, baina kalkulo erraz bat izatera, lapiko azkarrean erdira da, denborak erdira jisten dira. Orduan, eta gaina komodoa da, usten duzu. Hori bai, tutu egotzen den momentutik, sua bera jaitsi, eta gero, utzian dantzan katxarrua, baina... Jartzen dut, baina toperazten danean inposatu egiten da. Espada, sukaldetik martxa. Hori da, eta tapa itxi. Bale, tapa itxi duzuen hontan, gu induguna da, hortxe, oianakin bere lantokian sartu ginen, eta bere lanan inguruen itzein pixat. Oiana, txakur bat, oparitzen digute, erosten dugu, Ze prozedura izaten da, ze egin behar da lehenengo eta behin? Apurtxo bat, txakurkun batan hartzen bada, ero nagusitan alde hori dau. Normalia da gaur egun etortie jendeak hartzen dau txakurkuma bat, ez? Azken baten norberak exitzeko bere erara. Eta importantela zirako importantina da desparazitetia. Moten barrureko, txitxarintzako, ero bizitxuentzako, emotie produkton bat, bai txakurrentzako eta bai pertsonentzako. Ze bizitxuek azken baten berak badekoz, baina pertsonera pasauleik ez. Orduen, oso importantia etxien, umie badauz eta zonek asko misketan dabe musturre, ez dakiz zer, azken baten, haurek, ipurditzen da bitzen dabe haue, egon lik ez parazituek haue, eta umie bati pasatie, pertsona bati pasatie oso erraza da. Orduen, lehengotatik desparazituan bida, hortik azitien. Da gero, lehengo bakunak ipintzen die, iet erdiaz edo hilebiaz. Hori importantie, ze bai egite da, txakur asko toreak uzela, txakurkumetan. Gerora ja, ez da inbestarazo, zera gero ja, sistema immunitari jo bedeki askoz be garatu hau. Baina txikitzen baita importantiez, batez be parvovirusaz asko torten dira. Azkenaldiz aukinuz batzuk, eta parvovirusek azken baten egiten dagoen sintomatologia hori da, berantzakoek, odola berantzakoaz, botakaguriek, da txakur azken baten egiten da deshidratazioaz. Orda, importantia batez be, hainbat gaiztozenen kontra iken da bakuni, baina importantik nahi izako da parvovirus hori, ze bai asko jausten dira horretaz.
Tepikina bakuna hori, eta bakuna hori errepikatzen da, ze deitzen da prima vacunación, hiletxo batera. Orduan, 3 hilabeteaz txagurria martzen dau. Eta gero ja, hemen, Bizkaia Gipuzkoa eta Araban, printzipio ez da bakunarik eskatzen. Horrekin prest dau. Hori bai, desparasita donbida bai, 3 hileri behin gutxienez, espada. Hori importantiena. Eta hemen jendea zein da arazo nagusien, zeinekin etortzen zaizkizu gehien bat jendea? Konsulta simplenak ero oikuena aizten die, purtsu batez be, txagurrek edozen jaten dabe, eta kalien bizi dien txagurrek kalera joten die, edozen txarrikeri, edozen histori, botakak, berantzakoek, arrasan arabera be, egon lehik ez gaiztasun ero gauza batzuk arrasa konkretukenak, baina orokorrena da hori, botakako historiak, bai, igual belarretako titizek erokin lehikez, hori be, ze bizimo daruen txagurrek, txagurrek batzuk espadera egitik urtetan, igual ez teke, baina basora baduez, sartzen dagoela espigatxo bat, eroze histori. Eta graberik espada, olako nahiko, komila bat iziten da, nahiko erreza txakur bat martxan ipintie. Espada zure grabe, ja, txartu bizadela, beste porra batzuk egiten, ez dakizuleko, zer dako. Baina, holan, errezena die, batez be, tipako arazuek. Bai. Bueno, albaitarin lanan ondoren, aurratu ditu hemen gauzakuk. Hemen egia esan ordu terdi ziztu baten pasada. Ordu terdi izan ditu honako masaiak eta ikusi erdira ez dakit, baina hiru... Alezak esan du bere razioa izango zala, justo. Honekin... Aste bete irrifarre baten ongo litzateke, baina tira, bera... Aste bete honekin bakarrik? Hor konpo Mari Anton esaten dena. Bueno, bai, ordu terdi hementxen izan ditu zu, esan genezake erdian edo hor plu egosten, eta jarraian indeuna da pixkat epeldu ondoren, alde batera atera gure masaiak, eta beste alde batetik hemen ditu barazki horiek erregosita bere saltxarekin eta murriztuta. Oain ze lan izango den honekin inbarrekoa, birrindu eta iragaztitik pasa. Bertan da honen, erantziko diogu honako hartu almidoia pixka disolbatuta uretan, loditzeko, eta gero gehituko diogu gurina. Eta horrek emango dio bai dizdira eta bai gorputza. Sartuko ditu gure txerri masaiak bertara, eta listo, platera inda dago, alde batetik. Eta gero, urrengoa, bonus traka edo esaten dena bonus txoa. Beraz, tira. Eta honi lagungarri moduen ze jarriko zeniokezu? Guarnizio modu, patata fregitu batzuk, klasiko handi bat. Ez da ezer behar, zigor, talen esan dezu aurrenekoa, bigarrena eta postra baino. Honekin Ja, entzala... baina jendea beti, hori da, baina, bueno, entzala, baina lagungarri batzuk, barazki batzuk, ilar batzuk, osongi, patata fregituk, nahi dut esan nolako zerbait. Holan... Nik honi agian barrengorri batzu, baina ez dauk ez zertan. Zuek etxen benetan jartzen dio zue zeo zer? Kri. Idatzi, txorien abildu baite.eus, eta esan, botatzen diozu, ilarrak, patata, barazki... Xerra prestatzen duzuenen, nola iten duzue? Bere horretan esaten dena, edo beti hornigai bat iten diozue, edo... Ensalada bat, patata fregitu batzu... Ba, ensalada gaina gaur egun ere... Ensalada, bueno. Bueno, a ver, Jaione, zein da txorieneko leitmotifa? Sasoi honean. Vale, ez bestea, esaldi hori askotan botatzen duna... Esto es la tele. Ez! Euskeratik erderara itzultzen duguna. Hemos nacido para ver 11. Hore. Vale, jo, baditu, Baditu batzu. Bueno, eske gaur masai kontuak aipatuta, jendea da nahi, denetako da mundu hontan, eta jende aspertu egiten da, eta jendea negozio egin nahi du, eta asmatu dute oine, masai ezurra lantzeko, gailu bat, erolako pelotantzekoa silikonazkoa, eta hori ahoan sartu, eta egunean ez da izen bat aldiz, gimnasiora jutea, baina matrai ezurra lantzen. Eta ze behar, egunero 3-4 aldiz jaten egoten gara. Hitz egiteko ere mugitu egiten da, ez? Mugitzen ari da, gora eta bera, batzuk beste batzu baino gehiago. Eta hala ere hartu eta txiklea, aspaldi asmatu zen txiklea, ez? Txikleak funtzio hori ere ingo duela, ez? Ea, ze necesidade, batzuk agian, daukien amatai ezurre, ez dakit, baldin eta ze forma,
Hombre, Hau da, hau lantzeko esaten dena. Bai. Eta, bueno, hor ere bada esaten dena instinto primarioa edo, eta, bueno, mataiezur forma horrek erakarritzen omen du. Hola, karratu edo lan kasko. Gehiegire ez, baina, bueno, vale. Esan nahi nuke, nahi gehiegiko ez Osea, nau gehiago da, erakartzen. holanda, kontu estetikoa. Guztiz, eta erabat, noski. Eta hori zin nahin berdina jaten. Hartuta, nik lehen esan dudan errezeta hori prestatuta. Bueno, Hartze dituzu, txalmasai batzu plantxan iten dituzu, eta ero saiatzen zara hori jaten. Gutxienez, silikon asko pusketatik koska egin ibiltzea baino, hobeto izango da, ez da hit, txalmasai horrek zikien zaporea bat zeukaten, kosta egiten zen, eta ero horztaten da, ero ariak inda ibili behar, jatea kosta egiten zen, baina landu hau, urrengo honen nik agujetan euskan. Serio. Zergatik ez ez zure teknika propioa proposatzen, merkaturatzen eta horrekin aberazten? Zigor masaiak? Ni jau TikToken agertu da. Nik TikToken eta hori sekulan ez hartu eta entzuten ditudanak hemen pasatzen dizkiguten adie. Ni holakoetan naiz oso aditua eta horra agertu beharko nintzen, da... Bueno, baina zu beste sare sozial batzuk ere agertzen dira. Horre saltzen da, horri den noski, zure bizikletari argazki bat atera beharren, bueno, holako txerri masai... Hau polita da. Netzako ez. Jo, nola agertzen da, zer da, horrek ematen du, holako, ez dakit, Robocop, pero holako zerbait horrek okotzakin ematen baizu, jota lurrea bota. Okotzakin ez baino, zeharretako. Bueno, hoxe. Hemos nacido para ver 11. Saltza, irabazita. Oin hartu almidoia, ez? Hori da. Listo. Hartu almidoia disolbatu eta pixkanaka gehituko diogu. Zeren eta dena batera botaz gero, agian, loditasun edo sendotasun hori behar baina gehiagokoa da, eta ez zaigu interesatzen, orduan, pixkanaka. Eta beti, urrotzean disolbatu behar da. Nik uste dut olako gauzaia. Egia da gero jendea, jende asko, ez dakit, saioa basaudete zuek, egunero hor zaudetenak, eta gero jende berria, ez dakit, txanda saldatu diotenak, gero gure programa baina aurkitu dutenak, gero bajando denak, gero auskalo zer. Edo YouTubeetik ikusten duzuenak. Edo YouTubeetik ikusten duzuenak. Eta ez dakizu, ez duzue hartu almidoia sekula erabili, eta ez dakizu nola erabiltzen da, bueno. Olako gauza batzuk egia askontzako oso ohikoa direna, beste batzutan esan behar die. Azpa jakiteko. Orduan, beti ur hotzakin. Eta gero, bota behar da, guk loditu nahi dugun likidoa, beroa egon behar. Hori esan da, Durangora beste bueltatik dugu, eta han, bueno, ager hoianak, ze kontatzen digu. Bueno, lehen hor, gaixotasun arruntena gero komentatu dizkiguzu. Operazioak eta olako etortzen dira. Bai, normalen, behitu gaur pentsatu ganea gondala bat. Orokorren adie, programote goten dien zirugiak, egonik bat, derrepente etorri, egin jau ebei bat, basun ibiligat, egin jau giztun ebeiz eta hori da urgentzia moduen. Baina programote dauz normali izaten die, kapetako, arrak zein emie, kapetako, bai katu eta bai txakur, holagon bat, eta lehen ikin zan, onja ez da iken, belarri mosketie, bustenak, horrek prohibidute dau. Hau inezin da? Hor bado erraza batzuk, ez Dobermana... Gaur egun, ez duz ikusiko Doberman bat belarrizeke behitxe. Ez duz ikusiko, ez zeuke ikusi bier. Prohibidute dau legez, prohibidute dau. Baina jenti jarraitzen da behitxen, buke men aspaldiz. Eta hori lehen albaitariak egiten zaben. Eta hori jak gaur egun, pirata... Ez albaitari batzuk egiten dabe, baina... Baina orokorrenak, batez be hori, zirugia holan arruntenak, ero bulton bakeintzi, tumortxoren bat, bai titietako tumoren bat, ero beste bultor bat. Ez mendeko bulto bat, darue denpora bat bulto horrekin. Eta, karo, laretutzue, zer da, hona txarra? Nik ez dakit, nik endu arte eta bildu arte laboratorizura eta analizau, nik ezin dut eza. Biopsiak eta ez dien ero... Ez, horrek, baina zitxura deko ni, itxura enuzaten. Nik askotan, segun zer dan, hartzen dozu oso bigune bada, lipoma bat izaten da, koipie. Deko itxura dana, koipie dana. Ezin dututen nueko unesan, gure bozu, jokartu, zabalduko, kenduko zau, bialduko, eta listo. Eta askotan dire zirugia probat, kopi harti estinak derrigorrezkuek, baina, tranquila geratzeko, jabio lo que sea, eta, bai, ingotzen, eta tranquil geratuko naz. Bai, zirugia txikitxua.
Ba, listo, haure indeu ba. Bueno, ba, guk hemen denbora hori aprobetxatu du zertarako harto almidoiakin saltxa pixka sendotzeko eta gurina gehitu diogu. Honekin zer lortu duen diztira eta beste olako gorputz bat masaiak sartu ditu eta jadanik, bueno, ba, pixka tirakin du nontan, sua itzali eta zerbitzatzeko pres dao, beraz. Txutxura. Hau nela batek egiten zuen esan, salda iteko erabiltzen zituen, txerrian, erobeian daulan ukondoak eta horrek, oso alde zati gelatinosoak, eta beti saltza brillante atatzen zitzen, oso, eta gorputza gelatinosoak, oso goxua. Oan mesede txiki bat eskatuko nitzuke. Demagun, txerri masaiak sobratu zaizkigula bere saltxakin. Saltxa honekin zerrin dezakegun, arrautze prejitu bat eta ondoan saltxa jarri eta bitati busti. Eta gero, honako masai hauek, sardeska batekin pixkat txikitu esaten dena, eta ingo deu parmentiar bat. Zer da parmentiar bat? Patata pure bat, baina esne gainarekin, eta kasu honetan gehituko dizkiogu azenarioak. Hauek sardeska batekin txikitu mesez eta gu bie bitarte hortan ingo deu patata pure bat eta azenario pure bat. Pure honi ingo diogun, gehituko diogu esne gaina eta ingo deu gozatu. Zerekin, honako intxaur muskatuarekin eta hau gero jarraian jarriko deu molde batekin eta alaberatuko deu gazta birrindukin. Iruditzen bat zaizue. Zein, itxenda, hau mantekila da. Bitxo. Hartu hemen, Alberto, bitxo. Behar nuke, nun da hor? Purea birritzekoa, hor hemen uste goikoan utzi dugula? Bai, hemen dago, bai. Bueno, hemen ikusten duzuen bezala lanak aurreratze aldea dagoeneko 200 mililitro esne gain berotzen jarri ditu. Beraz, bain, poliki, hau baztertu eta bertara birrinduko du bai patata eta bai azenario. Ikusiko duzuen bezala, bain hemen, patata bere azalakin egosi du. Eta azenarioa dena, heltze beren uretan 20 minutu, 18, zehatzagoak izateko, 18 minututan egosi du, beraz. Ba, listo, hau gehitu eta birrindu, listo. Bueno, eta masaian inguruan, hitz egiten egon gaela, hor badago esan da, bursismoa ero deitzen da. Bursismoa da jendea hartu eta, bueno, hori, irutik batek ero, hiru pertsonatik batek pairatzen duen gaixotasuna ero da, eta hori da, gauetan hortzak karraskatzea. Eta, bueno, karraskatu batzuk egiten dutela, aberiak horre hartu esmalte guztia jan eta dena egiten dutela. Eta gaina, ni laguma neukan, bat ezautu dut bakarrik horrekin, da buruko minak izaten zituen, kriston buruko mina beti jakeka gero, jakeka diaz. Berdina jakeka da, buruko mina gero, eta medikoak esan zuten, eta horako felula bat ero jarri zioten, lo egiteko. Eta horrekin ez da konpondu zitzaio, baina estresakin dalotzen zioten pila bat, eta antza gaitz horre daukan txarrena da, pairatzen dutenak, gehienek ez dakite daukatela. Ez badaukaten norbait aldamenian esate, gauian esnatzen dala, eta entzute izua aldameneko ez dala konturatzen. Eta, arazo garrantzitsua, eta, gaur egun ustut, felulan bat ero zerbait jartzen dizutela eta horrekin ero. Umetan asko nazten da hori adibidez, ume txikik olako marruskadura soinu hori iten duenen, askotan nazten da batxitxarekote dituen, eta gero jargiri bidatzei duzut, eta batxitxarek izango ditu, baina askotan zigorrek esaten duen hori izan diteke. Eta baita txitxarena, seguri, ez da, txitxarekin zan, baina gureak izan zuten amaiurrek txitxare pila izatez dituen, da, kosta gentzia, kosta, eta azkenean, betiko botikak eta hartu beharren, betiko meteorologia naturalekin lortu gendun kentzea, baina, txitxare kontuak eta txitxareak txakurrak izate dituzte, eta gu berriro horra guaz, Durangora, zaunkara. Txakurrak atuak aipatu ditu, zeintzu die bestela holan beste maskota orokorrenak esan dugu tortzen dienak? Hemen, beto, oin gauzia da lehen, albaitari moruen, zeuen espezialitaterik exotikoa deitzen da horretak. Exotikoa sartzen dira, txakurrak atuatik kanpo dauzunak. Hamster bat, kui horrek konzio de indiar deitzen zinaren, txori klase danak, uroiek, lehenen uroi asko gote ziren,
Olako horreia, dauz bai, dauz klinika batzuk hortara, da bizinak. Espezializia horretako. Orduan egin daun, ez dakula etorten ero konejotxo bat, konejotxoren bat etorten jaku, baina dekonien zozer rolan ez duen kontroletan, bideratzen duzu beste klinika batera. Eta niko lan hemen arraruena okin gainune, marraruena. Ondala urte batzuk arratoi bat. Arratoi bat, torrakun izaten eskianki deko lapuzute pentsetot. Arratoi, kaleko arratoi? Etxekue, etxekue. Kasutan etxekue, eta zenan arratoi, da nite jefie, da plaka baten bilakola, ebatu zuk, claro, arratoi bat, da kristuna plakatxo barekin hankan, ez zuken apurtute, eta gabetu nontzen du, Javi, jo, oslako raru ez, arratoi bada, raru ez, segaitik ez usten berak. Arratoi gauza, eski gauzari eta politiena da ez usten. Berto, gente bagoitza dekol bere historiak, baina esatetun, ja, hemen gitxia otorten jakuz, zira bat dauz klinika batzuk horretan bakarri zoi, txakurrak eta gata? Txakurtak atuek, bai, eta inoz paikia bat ekarrezkuen baten, errekako paikia bat, baina zer gemitze paikia, guk eskiztu haitzen. Erida bat, bai, osatuko dut, erida bat, konjuntibitis bat osatuko dut, baina hortik aurrera. Ez que raro da, usteo jaten, ni zer dakiz horreko. Horren bideratzen duz ja, badauz klinikak horretara, bai. Aupa, Oiana, eskerrik asko guzti honengatik, handiken gogoan dauket elkarrizketatu nizun garaiura. Bai, urte batzuk izan ziren, hemen txorinen izan zinenekoa, eta oroitzapenetan ere handao. Mendi lasterketatan da ibiltzen zinela nola kontatu zinen. Eta baitu, albaitaritza lanak eta hoi da. Txakur kontu, betakatu, normal. Bueno, gu sukalde kontuk izaten ditu hemen, eta lanak, ikusi duzuen bezala zigorrek, masaiak xetu ditu... Beraie bakarri mamurtu dira, duden samurrakin. Bueno, oain saltxaga pixka gehituko dio, goxatze aldea, pixka nasi mesedez, eta hemen ikusiko duzuen bezala, patata purea inda dao, bereko eskortxoakin, esan dezakegu, azenari hori ez dela birrindu bagian irabiagailuarekin egingo bagenu bezala. Testura guztiz, aldatu iten da, txiklosoa gelditzen da, baina, gustuan arabera... Txiklosoa esan barrezen, hori da, sukaldario gereltzen duen testura, eta jak, patata purea, krematxua eta hori, baina da, errezeta egiteko ezai gustatzen nire. Olakoak egiteko, nik, bestea, honi, saldamenian, jarriko gainoko pure bat, olakoa. Bai, baina bestela, honetako, ni nahi hau dolan betiko estiloan, betiko erara. Bueno, guain jarraian olako platertxo hau iteko edo, urrengo unen aprobetxamentu iteko, babitu. Geruzaka eta laguntzakin, sardeska baten laguntzakin eta olako koiaratxo baten laguntzarekin razioa jarri eta zapaldu. Marizkolena, eta kaneloi batzuetan bebilduta. Egun esaten genduna, kaneloietan be, balio dugu erabiltzeko. Saltza honekin gainea, bexamela harik, kaneloia bildu honekin, ero saltza honekin. Zoragar. Edo ravioli batzu. Edo alperkeri jota zaudetela eta ogi bat ola erditik irikit da beste gabe. Baina, gaur hau da. Ze azken finen, proposamen honek ere izan dezake bere... Ez dakit, ditu puntu, esaten dena. Txakur kontuk eta ibili garen hontan, etxean bakarri bizi dena jende asko, eta maskota bat izaten du, eta jendea hiltzen danean, dolua egin behar izaten da, eta askok, jende askok ez du lertzen, da jetortzen dira, animali bat baino, ezan, da ez jarri holan, da. Nik, etxean txakurra animali bat izan duenak, badaki zer dan hori. Eta etxeko norbait gehiago bilakatzen da, eta, ez dut esaten, esageratu berri gehiagi humanizatu besti egin behar, baina etxeko beste bat bilakatzen da animali hori, eta galtzen danean, beretan gaizki pasatzen da, nik izan dituan txakurrekin, jun izan direnen gaizki pasatu dela, eta hor, honena da, etxean beste animalia daukan norbait egana jun, da, gobetu ulertuko dizut, arekin zure penak pixkat, ez dakit, ustu o konpartitu o dena dakoa. Ze beste batzuk eguz, txakurra besterik ezan, o katua besterik ezan, ero kuix bat besterik ezan. Baina, okerrez da animala bilbintzat aurtengo lege berria hauekin, animalia edo maskotaren lege berria hauekin, edo honekin, familiakide bezala hartzeia. Okerrez banabil, ez dakit. Eta bestela, oker banabil zuzen du, txorina bildua
.eus. Eta hor etxean norbaitek animaliak gana hori ulertuko dut, holan, baizko esango du. Azkenean, ulertzen duzuela zer sentitzen den, eta, bueno, ikatzen diela. Animaliak egunero gurekin daude. Eta gaina momentu honetan zeintzarretan, gaina txakurrak bintzat. Harek ez du ulertzen. Asarre egon zuela, beti zure onduan egongo da, eta beti kasu ingo dizu, eta... Horrat izaten da, lagun fidela, ez da? Lagun fidela. Bueno, gure platertxoa labean sartuta, 250 gradutan daukegu labea, goitik eta beitik, eta bueno, esaten dena, hemental gazta, pixkat urtu arte edo gorritu arte bertan izango dugu. Eta jarraian, dona katona ingo deu, zeinek zein platera dastatu. Bat bakarri probatu alda? Venga, dona katona zeiten duen. Vale. Nik parmentierrena. Bueno, gaurkoare indeu. Astelenari ekiteko eta asteari ekiteko nola ez, modurik onenean gure aburuz behintzat. Kosinatzen da jaten. Bat. Dastatzeko... Hor, erromero erabiluzu, ez? Bai, eta zuk hor zea, ez? Azenari... Oina mutu jen zara. Dale, jan. Itxo. Onin. Berdin, eskerrik asko. Hor izaterra. Nun jata dau? Jarra.